egin izan ondoioz. Entzun jauna, bihotzenez, gure eskariak eta sendotu ginenaketik biztu horrez gure sedean edo jendean. Maritxo, gure sedean biztuko den itxaropenean ere, gugan sendoagoa izan dadin. Zure sede Jesu Kristo dute jaunaren bitartez, zure egiteko Espiritu Santuarekin, jaiko garrairen izatea, gizaldi eta gizaldi. Amen. San Paulo apostoloak Filipoarrei egindako gutunetik. Senideok, gu zeruko hiritar gara, eta handik itxaro dugu salbatzailea, Jesukristo jauna. Hark antzaldatuko du gure gorputz ez ere zau, bere gorputz aintzatsuaren irudiko eginez. Gauza guztiak bere mente jartzeko duen ahalmenari esker. Jaunak esana? Jauna zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Markosen liburutik. Eguerdian, ilundu egin zuen lurbira osoan, hirurak arte. Hiruretan, Jesuseko hiru handiz esan zuen, Eloi, Eloi, lema sabaktani, hau da, ene jainko, zergatik utzi nauzu. Hau entzutean, han zeuden batzuek esan zuten, Eliasi deika ari duk. Orduan batek, laizteraka joan, belaki bat ozpinetan musti, eta kainabera bati muturrean erantziz, edatera eman zion esanez. Egon, ea datorkion Elias gurutzetik jaistera, baina Jesusek, deala handia eginez, azken arnasa eman zuen. Orduan, santutegiko oiala erdi-zerdi urratu zen, goitik beheraino. Aurrean zegoen erromatar reutariak nola hil zen ikustean esan zuen. Benetan, jainkoaren semea zen gizon hau. Jaunak esana. Liburu santuetan eta liturgian behin baino gehiagotan agertzen zaigu loaren eta heriotzaren artean dagoen esan genezake antza. Metaforari erabiliz edo esan genezake dauzkaten gauza komuna nolabait ere aipatuz. Heriotzak eta loak. Horregatik ere, griegoz, zementerio hitza handik dator, koimeterio esaten da, dela dormitorioa. Eta batez ere, bi gauz ditu, esan genezake, oso importanteak, heriotzak eta loak metafora hori nolabait ere adierazi nahiez. Lehenengoa da, lo gaudenean, hortxe segitzen duguene, askotan ametsak, hori bestelako zeak, eta hor gabiltza. Hiltzen geranean ere,
ez gera erabat desagertzen. Gure esan genezake parte materiala hiltzen da. Gure gorputza bizirik gabe gelditzen da. Baina gure parte espirituala, gure arima bizirik dirau. Ez da suntsitzen, ez da desagertzen. Eta bestaldetik ere, gauderarik biharamunean edo handik ordu batzutara edo batu batera esnatu egiten gara. Eta Jesusek adierazi digunari dagokionez esan genezake, berak esan bezala, gure fedean, gure kristau fedean aitortzen dugu, kredo esaten dugu aldiro, sinisten dugula hildakoen piztueraren gana. Hau da, hildakoak piztuko direla, azken egunean. Hoxe da, adierazten duguna horregatik ere, loarekin eta dormitorioarekin nolabait ere lotzen da heriotza. Adieraziz bezala, naiz eta heriotza beti gogorra eta tristea izan, ez duela heriotzak azken hitza. Heriotzarekin ez dela dena bukatzen, ez dela pertsona desagertzen, ez dela persona suntsitzen, eta gainera, Jesusek esan digula, erakutsi digula, piztuko gerala baita ere azken egunean. Gaurkoan, Maritxu despeditzera hemen elkartu dira, bere aldera egotuz, itxaroten sendo horrekin, bere harima jainkoaren presentzian egongo dela. Berak sinistu zuen eta sinismenaren bidez ezagutu zuen jainko horren presentzian. Otoitzaren bidez eta berarekin izandako tratu hori gaur egun bere hoiz da gure esperantza aurrez aurre ikusiko duela jainkoa Maritxu. Eta eskatzen diogu bere lan guztien saria eman dezaiula jainkoak, berak egindako gauza guztiak, bere zazpigarren zeruan egiten zuen kafea eta guzti horiek jainkoak hartu dezala goiko zeru hartan. Bera, hangen dituzen, bere zehautan, zokoan bere orazioak eta horien denak, eta eskatzen dugu jangoiko onari bere ardean. Hartzaionak bere ardiak ezagutzen eta maitatzen ditu. Eta eskatzen dugu hartzaionari Maritxuren alde. Bere hartaldeko ardiau arrezala goiko zegoen. Eukidezala han, bere atsedena, bere zoriona, eta handik gure alde ekin bezala.
Begi honenez, begira jaunak gure eskutza honi, Maritxu zure sartzaria, zure erreguna salbari, bere maitasun misterioa bat egiten gaitu zure sekarekin, errege bizinetan, gizaldi eta gizaldetan. Amen.
eta zure zure izan diren santuek. Haiekin batean gero zer izan. Jesucristo zure semearekin.
Deus.